Ekaitz. Ekaitz? Ekaitz. Bai, hemen nago. Ez dizut oso ondo entzuten. Dira, badakizu internet, badakizu. Orain bai, orainez, Aizu Irati, ze ikusten dezuzuk zure etxeko lehioetatik? Teiatu gehiago, atzeagore teiatuk, eta gero han, nun? Han, ia ezer ikusten ez dan toki hortan, han ustet, zu ikusten zaituala. Ni ikusi? Bai, zu ordenagailun aurren, ez dakit bakarrik hizketan, o? Bai, tira, zurekin hizketan. Aizu Ekaitz, eta zuk ze ikusten duzu zure etxeko lehiotatio? Banik, itsasoa, mendik, basamortue, basoa, arkaitzek. Hoi ez dizu sinisten. Bai. Lehiok margotu nitun. Lehio baten barrun itsasoa, besten mendik, besten basamortue. Aizu Ekaitz, zu ondo zaude? Bai, ondo nago. Bueno, ondo ez dakit. Burue karga inda. Ze, sukarra? Sukarra ez. Bueno, tira, ez dakit. Termometroko sukarrik ez, baino burue bero. Nola bero? Bai, zea, bero eta hotz dena batea bakizu, dena batea eta nasin. Aizu eta ez dulik? Ez tulik ez. Bueno, tira, putz eta putz itendet. Nola putz eta putz? Bai, putz eta putz, baino barrua. Bai, zerbait bururatze zeitenen inspirazioa sartzeko edo. Ja, eta orduk pasatzen dituzu? Orduk pasatzen ditut, irakurtzen eta irakurtzen. Ja, eta orduk pasatzen dituzu? Idazten eta idazten. Aizu Ekaitz, zu zaude... Bai, ni nao jota, virusek jota. Ze, literaturan viruse jota? Aizu eta hori kutsatu iten aldaze, ni ere bero nao, eta ez dakit, aldi beren ere, hotz eta irakurtzeko eta idazteko sekulako gogoz. Beida, zuke sintomak agerin. Zeta, ona da? Galdetu hemen pantailan aurrendaren guztiri. Ui, kaixo, nien aizela kontratu, Ekaitz. Ze hauek ere bero eta hotz eta hauek ere idatzi eta irakurri eta aizu Ekaitz, hauek ere sintomak, hauek ere literaturan virusek jota? Nik esango nuke baietz. Aizu Ekaitz, eta ze, olain bar deusari banak eta ala? Bideo dei bidez, ordenagai aurren? Gaur ustet baietz. Bueno, banijo, banijo hasierai ematea, badijo, bideo deia aurrea. Baino, hainbeste parte hartzaiekin, ez ditut danak ondo ikusten. Igual honena kamarea moitze izango duela. Ze ordena aiuna? Aurra bida? Aurra bida, jarriko du. Bueno, eguerdi ondenoi, eta ongi etorri, 30. Beasain idazlan lehiaketako sari banaketara, udaberrian ginen elkartzekoak, baina osasun egoerak ala behartuta, udazkenera egin dugu salto. Baina polita eta garrantzitsua da, gaur behintzat hemen gaudela eta hau posible egin dezakegula beste urtebetez. 30. idazlan lehiaketa beste urtebetez Beasaingo udalaren lanari esker eta Beasain eta Goierriko eskola eta ikastetxe eta ikastola guztiei esker, aurtengoa ere aurrera atera dana, irakasle, guraso eta batez ere zuen lanari esker. Eta iruditzen bazaizu, poliki-poliki, sariak banatzen hasiko gea,